Hermandari egote zen ba. Eta hermandadea zesan ba? Gana horrek, eukezen lekuen, baten gana matik temazan, batzarra itezanan. Bai. Bazarra guztietako, bazarrak zeak tortezi, isonak. Bai. Joan, niri txal bat izatak, handiru ipinte ben, kuota bat ipinte ben, Bai. handi kuotatik pa eta ben, zozer atxala abono bete ben. Bai. Eta horrek hermandadeko batzarrek zeiziten ziren, hilan behin? Bai, hilin behin. Hilin behin, da tortezien kortak ikusten. Zaik etorten ziren ikusten ganadoa zelan dauen. Da, presio biten. Bai, tasau biten zan ganadu, ez da? Hora gauze balizio, ara konizio bizte balizio, Itzi, listerue. Darra, puta, Bai. Da, presio bitetzen kortiei, da, diru, pau bizit zen hilero, osea, han kuota, diru asko, diru asko. Bai. Gana matilte mazan abundak. Bai. Eta hemen berriz osorako egoan, edo auzo bakotzen bat, okangoko hermandade bat. Eta auzo bakotzen bat. Beste bat. Bai. Hemen ez da ikiote zen, inguruen? Ba, Salon. Geurien eke Bai, hugo, guan. Armozu eke, pero... Bai. Dibilio eke behin, edo? Eurek arduradunek zirenak. Ze kortak gailero zituen ikusten. Kortak ikusten zituen nien da, rekorridu eke bengo xien, da, ero, eke ben amarretako ero armozue. Ba.